Amar urtekin jasi ginen inauteritan txaranganatatzen, oizan gure ilusioa. Gure ametsa, oize zan, tamorra jozen atatzen inauteritan. Ordu natatzen ginen txarangan urten behin, karnabaletan daola. Eta alako batean elkartu ginen generazio bat gu ginen zarrentxunak, eta gure edadetik bera xego pare bat iru bat urtetan, jende nahiko ona, txaranga bat osatzen genuen da, esatez ziguen, ostra, earki jotzezu eta hola. Eta pixkana, geho, bomberenea txarangare orduntxe hasi izan sortzen daula, eta hasi ginen ja txaranga profesionaletan, edo, bueno, ja txaranga dedikatzen hasi ginen, inauteritatik aparte. Ibarrako festa batzutan, txupinazo bateako deitu zieten tamora joko alnun, eta ordun tokatu zen txaranga hartako kide bat, eta orduntxe kaja falta zuen, eta mutil gazte bada, eta ordun hasi nintzen, bosoixe, ba, urtean ez zingon itun, asko ez, baino dozena bat txapuza hola, txarangai gaina, jende asko keztaki, aktuazioa, txarangakin iten den aktuazioa txapuza esatea. Txarangakin gu txapuza iten dugu. Ez da, gaizik gozatu duelako bakarrik, gaizik eta hola esatez daiolako. Eta iten unik amar dozena bat urte, o dozena bat txapuza hola urten. Eta pixkana hasi ginen, geho beste txaranga bat zutatik enet deitzen ziguen, eta gehoia Tolosako txaranga batean hasi nintzen jotzen 17 urtekin hola, nire anaiek txaranga hortan jotzezun, eta ia lehen esan dizuten ikastolako neska motelioek ia juntatu ginen txaranga hortan. Hartan jasi ginen gainean nahiko serio San Fermin eta junginen lehen da biziko aldiz jotzea aste guztiako, eta oia izatea San Ferminetako deitxu aldi maizue zehoze badan seinale. Txarangarekin bukatu genuen eta ia sortu genuen gure txaranga. Guain figatzen baldin batzea ikastolako txarangartako argazkik hartu eta kasi persona iguala gaude. Eta txaranga horrekin guain txein ditu 5 urte. Jainekin izen hau, eta arekin San Ferminetan ibili gea, eta Euskal Herrin dexente ibili gea. Tolosan, babi da, gurea konta duta, gero inkansables da, hola, hemen ingurun daun txarangaiko hobena esango deu, eta inkansables berez Leitzarrako, Tolosako parteare badue, Hernanine bai, Tolosakoa ez da, baina, bueno, Tolosan eragin handi duke, Iraunkorrake bai, Bomberenea txarangare bai, Guaine kaldean txaranga nahiko berria da baita, dozen harri, bueno, gero konponezinak, badaude beste batzukola gure gurasona generaziokok, urte mordoa damakinak baita, Tolosan kultura handia da. Eta egia da, Tolosan eozer gauza daula, eozer festa nahikoa da azoka bateotea, o igual kuadrilla bateko kinto bazkari bat, o futbol ekipo batek daukela jira da zagize, beti txaranga. Tolosan eozin lan batetan, lehenko lan batenek kaleat eginen, da gaur zer da, ba, ez da txaranga zebilen. Eta egia da hortan kultura oso, geho kanpo ajun eta bueno, kanpoa zen edo, hemendikin atea eta atentzioa deitzi jo jendea zuen, eta txarangan ibiltzatzea eta ze afizio ez da, baina egia da Tolosan beti denik izan dela inauterik ere nola txarangan bueltan ospatzen dien, eta Tolosako San Juanetan ere adibidez, gehoztak egio San Juan egunen bertan txaranga atea gauen, eta herri guztie elkartzen da txarangan bueltan, mundu guztideak izkienengo abestik, eta ez dakize, eta Tolosan festa egiteko txaranga derri hor. Nei tokatu izan zait, eta ez da denbo asko, urte pare baten irutan, egunero jotzea txarangakin. Ostegun gizaren hasi, ostialmen, lan baten, igandeen, astrenen, dastearten. Jende asko jakingo igual, baina lehenengo hiru egunetan ez da mozorrotzen Tolosan, ostegun gizena, ostiala eta lan bata, eta mozorrotzen hasten daia igandeen, astrenen, dastearten. Eta nei tokatu izan dut zait, hoi, ostegun gizenen hasi, egun guztiko izatea gaina, 12 txupinazokin, egun guztiko txarangakin, gero paranda. Gero ostiralen ere tamborradak eta hola izatea. Lan baten, azkeneko urtetan, asko egia kanpoa juten, jotzea. Zer beste herritan, inauterie hola ospatzea, ba igual, larun bat adala aprobetsatuta ez da, jai eguna adala aprobetsatuta, larun baten. Eta hor dugun, ara maioa jugu izan dugea, azkeneko urtetan Bergara eta hola, txarangakin jotzea. Ja, ez inauteritako txaranga, baizik eta gure txaranga jainekin, lehen esan dizutena. Eta gero ia, iganden Bombereneakin adibidez, astelenen beste sozide batekin, Heroitz elkartekin, eta astearten ere San Esteban elkartekin. Eta gero, astearte gauen, udalak kontratatzea gaitu, ia txaranga jainekin bezala, gauen bueltaka ibiltzeko. Karo, gutzako nola txikitatik inauteritan festa nola izan den txaranga, ez da? Osa ez du, ostra zion du, baina ja iristea momentuen, osa ez du, bueno, eta nik nire festa nire kabuz ere imarkot ez da, eta esan ez du, ni txarangan gaur egune ateatzen nahi zenen, baina ez da obligazioz izaten. Beti izaten da nahi deulako,
Claro, probatu ez dunak ez daki, baina txarangan, oza, izain jauteria baita barru-barrutik bizitzen, eta festa, zure ingurun da bilkizu, jan, ean, ondo pasa, ez? Txarangak gutzako baina ez da izan obligazioa. Baina, ja, ikusi nun, jostra, ja, kuadrillakin da mozorro dutu, eta, ez? Eta orduan, ba, guain pistoia zentzuertan nik behintzat giota behera xo dauket jarrita, aurtzen txarangakin ateko nahiz igual egun baten, eta nahikoa.